Hau ez dugu herri proiektu batetik berez dute ulertu bide. Ezin dalako, hizkuntza batez berbain, herri edo lurralde batez berbain barik. Bai eskualdeko herri, zein beste hainbat erezetako biztanleek bizitzen modu duin baten garatzeko aukeri izeti ezinbestekoa da. Zapalkuntzarik bat. Eskerrik asko euskal zarion topaketara urbiltzu zarion dara. Ondo pasa, gozatu eguniezier, baiez astu zeitzik gauzen hemen. Euskerien gaitzik. Gaurkuen, hizkuntza honekiko konpromisuen da baitasuna adierazpena zabalduti da helburu. Emontza pie eta zaren euskera.